Atxotitz batekin hasiko naiz, zaharrek atzo. Eta gazteek etzi. Baldakizue ze musika entzute zen atzo. Eta baldakizue ze musika entzungo den etzi. Hau. Atzo, gaur eta etzi, klasikoak hileskorrak dira. Kaixo lagunak, eguerdion eta Txomin Uribe, ongi etorri, zer moduz? Erto. Dena ongi? Ondo. Vale, bueno, klasiko... Eguerdion, Eguerdion, oide, goz, ondo. Klasikoa deitu jat, ze, ondo da, esan da, o zemu sentitzeaiz? Ondo. Ondo? Ez da problema, nik. Ba, ez dakit, klasikoa, o legendarioa, o mitikua, o nola deituko dugu? Ez pasa. Ez pasa, vale, klasikoan geldituko beha. Ez pentsa horren beste arteko, ez gazolako ezagunak. Berroi urteta gero, guain, tuka taldiai omenaldi bat inbiar diozuela, ez da? Bai, berpiztu egin, ondo esan dezu, tuka. Vale, bai, tuk esaten da. Ba, asuntu de, hori izan zen, Josute Bixok, amazazpion azortzurteaz, engen un talde bat, eta horreguan, bi maketa eta hori galduen zen. Orduan esan gendun, pena bat da, ez gehatzi soporteiko zeo zen, ez? Nero nean hasi gaztipe, kirmenei, bere lehengo berbadiz, eta ezazta, ostra, ondo hongo zen. Eltzia horre, ez da? Eltzia, no, aretxe berrezkuratu, eta beste hiru barri graba. Ona. Bueno, eta guain horrekin biarrasko gero. Alde batetik beste biliko zate, eta gainuntzeko iten eizinean hautzi dezu, edo guain honekin buru belarri, edo... Dana ez eleke. Zute hanguak ezateman, toro no se puede. Dana erdizka, no se puede. Urte asko piztiakeaz, eta are pausatxo bat, eta bizitzen hasi. Abendu nazi. Berrogei urte dititu nian piztiak, gueltatuko esate horrekin ordu. Dudik ez euki. Ametxe topako. Bueno, zukalde zemuz moldatzez, hemen txegu zai. Bueno, nahiko ondo. Nahiko ondo? Bai, parrillan da ez ditzena, hola zapaina. Bueno, gaur, asai emango jau, asai ingo dugu era beresi batea, alinio ehar batekin, eta gero hola nagez batzuk ingo ditu dilistakin. Ados? Ados. Zeo, ze beresi ja, ez da inklasikoa, baina, bueno, moldatuko gea. Bueno, lagunak eta Txomin, garatuko zuet pausuz, nondik nire biliko gehan, bai asa iteko garaien eta nola ez dirista horiek. Hemen, asa ingo deuna da, eta gitu uste erditia, hola ordenakin nahiko izango deu, Hartuko deu pare bat puxeta, hola gazta bezala moztuko deu, eta ingo deuna da hori lapikuan errepiskat, gero, botako jo, ospina modena, eta tapa jarriko deu, eta hor bere lurrunetan utziko deu iten. Bai alde batetik, eta noiz binka bueltaka ibiliko gea, eta hoi, inda da honian, ingo deu hemen alinotxo bat, dana gordinian, hemen dakau urrak, dakau ogixetua, lino horilla, gazta, hemen dakau baratzuri hautza, olua, limoia, martorria eta olilua. Horrekin alinito bat ingo deu, eta gero platenan gainean, hoixe botako jo. Azai, goxatzeko bendik eta gehiago, bale? Kristona gatuko, hola, hori alinuakin dana berazte data. Bueno, eta bestalde, ingo deuna da, gordinik handena, dilistak egosita daude, kurkuma botako deu, piperra hautza, baratzuriare bai, gero irina eta hogixetu dakau pixka gorputza emateko, eta botako du bertara, bai tipulina, eta bai asena joa gordinik, baina txiki inda. Dana birrinduko deu birringailuakin, eta gero bolatxokin goitugu, eta prejitu. Oso diferenti, Bai, oso diferentzia. Klasiko esti, jaukin ezer gaur, Ekatxita, maz. Bueno, hemen txe, ni azamostu eta horrekin jarriko naiz, zu behitu. Oitena birrintzeko, basotxo emango izut, eta bertan sartuko dituzu adibidez, bi ale, gio honen laurdena, pixka txikitu, gio birrindu inberdeu, baina pixka txikitzen badu lagunduko jo gero birringailua harrapatzen dena. Eta ingo zuna dare bai asenioa puxetetan bota, bale? Eta hori geno dana birrinduko deu, eta esan dakoa, masatxoa prestatuko deu. Bueno, taldi berian mingaina iman berdio, bale? Ondo. Hau pasateko ez dakazu olatu? Zuri gaitu gana edazu, behitu ze zuri gaitu, baina bat bere zila dakau hemen. Ia. Aber gustatzen zaizun, hemen.
Zorrozkilua. Bai, zorrozkilua. Bai, bada zena joa bateatzi ere bai hola, baina hemen daka zuritzeko ere bai, hola. Vale, horrela xalakak Primera. Venga, hola ematiko eskolan gaudela. Zorrozkillo eta guzti. Bueno, eta esan dakoa nik hemen lapiku bat ateakoet. Ni uste gio nola tapa jarri behar dion. Hemen txegarriko deula asa. Vale, bere tapa eta guzti ateakoet. Eta hoi bestalde hor txeingo dugu. Bueno, tuka taldia, 40 urte. Bai. Ni jaio baino lehenu hasi zinaten. Ni 39 eskateta. Bai, ni jaiotan egon. Bai, jaiotan egon. Behon berko izan, bai. Ona. Bai, hori... Ez da ezi kuriosu da, Josu Tebeziok institutu nazautu ginean. Bai. Eta, badakizu. 16 urte, 17 esan dezu, no? Zen euskala. Ni egon 17 eta berak 18. Berak hori inban, bigarren aldez. Vale. Eta, klaro, endeana jolazaldi izan jute zen, futboli jolaztea. Da gu, makala ginean ez, musikiati horretxe ginen. Eta horrentxaz izan, da sortu zen taldi, ez? Degen du taldi bizo bakarri gitarra bateaz. Zerkurtan ise. Gitarra eta hotza. Gitarra eta iso dut izan, hotzi piz. Ahotzi gez. Hasi ginen asmatzen, elektrikoakin. Eta, bueno, erabaki gendun errimo gutxa bat erostia, zez geneunkan inor bateria jotzeko eta hola, eta gero bio, hola, bikote bezala, ez? Eta hasi ginen enkantak eitzen, pasazan gauza kurioso bat. Letrak eta etxeko, zela nahin letrak eta, ez? Hasi ginen gau baita besti. Eta amak ezaztan, zura nahizik idatzi itzen dugu. Zena nahizik, Josebak? Ez. Kirmene baizea. 13 urte dut, 14. Egiatzen egin ez da idazle lanetan zebilela. Bakoitza bere, Bitzako argain bozakin jolazten, eban. Claro. Beti, Playmobilakin, hola, ez? Eta, zena kunditzen da, oixa. Zenentzan lapurtu, Erantera gabe, hasi ginen abesten. Eta horrela sortu zantuka, eta gero den boriaz, ja benetako berbak eta izkun, eta... kuriosu de. Kuriosu, eta beha jakin gabe orduan, bueno, eskatu gabe ere, osea, harrea junda, bere liburutik... Hasieran eskatu gabe, beti esaten dit. Eta nola bere idazlan horiek edo kantu bilakatu zenituen, osea, kantu xarma zekaen edo... Ez? A ber, horreire beste historia zekaen. Ondo sabes, zin oso luzik, letras. Vale. Eta zin... Poesia. Poesia baino. Hango mendia, eta ni kontura da bezan egin. Izu, ania, haustra. Enbizu gauza simplia eta arretua buletzeko. Da behar esatik, asko eskatzen dizut hori esatea, porque orduan aurrea azizala hori egiten, ez? Bueno, eta gero Josuk ere, beti izan ditu berba asko, eta hori, biak izan gara zeratik ibilik edanak ere. Alde batetik bestea sortzen, vale. Orduan, anaia kendutako letraza aparte... Nahi gure erdizea o gezea? Gehiago bota bat? Ez, nahiko, ondo da erdilakin. Ondo. Hoi bestia hori zuritu eta hori ere barroa. Eta nik hau, Laura nahi ditu sartu, baina ni uste 3 horiekin nahi izan batela gaurkoan. Bestela tezki sartuko lapikoan. Orduan, kantuz horrez gain, geore, hasi zinaten ja zuen kantuk sortzen, da zuen letrak sortzen, eta... Bai, klaro, eta ingendu maketa bi. Eta bat laota zazpixan, da besti laota behatzixan. Eta politxixan zan, bore leheno maketik graba gendun Juan Carlos Seas, Juan Carlos Pérez. Hor bizinaten, oia irugarren moga baseon ja. Irugarren baseon, trompetikin. Osa, ginean munduti talde normalena. Gitarra bajo eta trompeta. Eta trompeta. Eta listo. Eta esan dezu Juan Carlos Pérez, orduan beha zuen elkarlan inibili zinaten, orduan. Egu oso laguina ginean, ni mutukun asko biltzen itxan. Eta ezazta, nebra batzuet, maketi. Bai. Politxe. Eta gero, bi diska horiekin, zenbat? Maketak ziren. Bi maketa, bale. Maketan lehiaketa eta hori debazion, orduan. Bai, eta irabazi ginen. Irabazi gainea. Bai, bi abilau lehengoa zan. Euskal talde onena bezala gatu ginen. Eta geho, orduan holtza ibiliko zinaten eta hor purpuritzen, Arantzen ibilinan, arutzote honotz. Zenbat urtean ziarri ibili zinaten hola? Tuka bezala ez asko. Ez zen, lauta zeitik, lauta behatzile. Irurte. Eta bertan bera gatu zan hori, ose, ze gertatu zan hor? Hor, pasazan, gero beste talge batzu zartu zin hori, eta ja, jozute bizo burun ja beste... Gauza batzu dunkan, ez? Rockera gehiago, eta bateri xip, eta orduan erabaki gendu neten,
eta piztiak sortzen. Eta piztiakin ebai, zenbat urte? Zenbat lekutan dibitate? Asko, ezta? Eta marrurte. 30 urte. Eta horre zenbat dizka askazu? Zenbat? 8 dizka. 8 dizka, Bai. Eta, kontzertu asko eta gauza asko niko piztiak izan da. Eta guain ze hoi alde batea utzi, ze jare bai horrekin ja guain berrio atzea pauso eta karramarro bezala pizkatatze eskatez izun gorputzak, o? Ez, niretzat arrebez da, aurrea pausu de. Aurrea pausu. Da, lehengu hartu, berrezkudatu, eta jende asko ere zeumurun, jaso daikuk, jakitzi, ez iztu zala hori, eta entzuti, eta harritzen gaz, porque jende gaztia ikusten. Eta ze bueltatu zeate, lehenoko esentzi berdinakin? Iguala, hori berrikuntza batzu sartitu zuen bertan, edo bendikan kenduko zuen. Bai, ez zango neuke. Bai, Bai. Engundu, nazi ginen lehenko gauzak entzuten da ikustita hori, eta, hombre, beti zabarri xe, urti pasain di. Baina, bai. Puntego hobetu inda, o... Ez pentsa. Ni beti zen amagala. Estia, zeniste. Etzaik hori ikusten holtza gana. Gauza, kuriosu pasadena, bebai, beste, claro, zaz bueltatzen atzea, berroi urte, ez? Eta, jozuk ez da, ostra, ni ez nago horraten, nire esku, bai. Hotzen azitakun, guaz zuri doa eze pasako atzo. Bizilitan iritzea bezala. bezala. Berroi urteak kozinatzen da, ez da, ez da gizeta, tak. Berrogoi urte, ni golako gauzak guan ditezki, pasa guan dala berrogoi urte. Baina, pasako atzu. Baina, pasako zaizki. Egia esan, nire beti zukaldari ikasin nun, da gero egon nintzen 6 urte gozo gintzan, da okilakin, baina gero zukaldea gueltatu eta... Azieran. Baina, bazekit eta labana bandi moitzen bazekit eta, Bizkatu hori xe, eta gero, zera hau zelan zan, da, eta, ondo, poletxe. Bueno, eta, tukakin berriro azteko, berdinak hasi zeate? Azierako, institutu noten inan bixo, jozute bixo. Vale. Bai, barreina. Bueno, zan berde, justo, teklisti zana, ez da gure hartin, zure txerrez, eta bizkat hori be izan da inflexio puntu da, ez? Justo faltara da bazen beran horreimena bizkat hori itxa, ez? Eta gero Bernard zan besti, eta Bernard etorri da kanta batea, baina bestelan geu bixok, jozute bixok. Bueno, eta lotu alditu zuen ja, mundik noa ibiliko zaten, edo ja bira montauta da, edo... Bueno, asuntu de, baixe, abendu nazikoaz. Vale. Dizembrin, ondorotar, Bai, dizembrin, vale. Dizembrin nazikoa kontzertuko moten, eta basikoa Bilbon, da joko pasain, Mutrikun, Markinan, Erratzen. Durango da igual. Eta deitzen mazue, baina ez dut leko. Hore askokin. Bueno, lagunak, hemen txea egea. Aurraka bagoaz, bueno, rei eurra eman. Gio naztuko da utilistekin, elikara jungo gea bitartian, eta bertan gaurkuan, asa ikusiko dugu. Ea, zen musko azkan, bueno, ea ez, ea raska guazen ikustea. Egunon, Joseba, eta ikusentzule guztiok. Ongi etorri Oiartzungo Elika kooperatibara. Ni Jon Etxebeste naiz, eta gaur kontatuko izuet Azan Unibertsoa. Kooperatibak agroekologiako modeloa erabiltzen du bere produzioan. Hau da, bertako barazkia, tokian tokikoa, garaian garaikoa. Begira ze ederrak dauden, gure azak, bere zurten ederrakin, begira zelako lore puska den. Azan familiko barazki hauek, Brasika familiko barazkia dira. Ditugu Bruselako aza txikiak, daukagu azalorea, daukagu brokolia, errepolloa, orduan familia handia da. Normalian azakiak udaran bukaera aldea landatzen dira, eta zikloak izate dituzte, 2 hilabeteko zikloak, orduan normalian baratza antolatzen da, negu guztia hartzeko, udaberria arte. Ematen digute vitamina A, B, C eta E. Oso aberatsa da klorofilan, eta gero besteak beste, baditu mineralak oso interesgarriak, dauka magnesioa, potasioa, fosforoa, kalzioa,
burdina, geho, propietate antiseptikoak eta digestiboa ditu, beraz, urdailean eta digestio arazoak eta dituztenantzat, oso gomendagarria. Ari geha ostoak entzen, burua azaltzeko, normalean, ostoa hauek ere badute beste erabilpen bat, ez da oso ezaguna, baina belauneko minean edo artikulazioko mina duzunean, hau berotzen baduzu, epeltzen baduzu ostoa, jar dezakezu hor mina dakazun, oinazea dakazun lekuan, eta efektu antiinflamatorio badu. Orduan, merkea eta ona. Sukaldean erabilpen anitz ditu, nahi badugu bere vitamina C aprobetxatu egin beharko genuke gordinik jan, eta gordinoi ensaladan julianan mozten badugu, fin-fin, ozpin pixka batekin da gatzakin nastu, olio pixka batekin, utzi biguntzen, eta geho, Alemania aldean baitare badute beste modu bat, jateko, dela txukrut fermentatuan bidez, eta hori da azamoztea finean, julianan moztu, eta geho salmuera batean jarri, eta utzi hor fermentatzen, eta horrekin lortuko duguna da 10 bat egunean probiotiko potente bat etxean egitea. Nahi baduzue, konpartitzen duzuekin trukilo bat, sukaldatzekoan garrantzitsua da bi atz jartzea, kazulean, ura, gatza bota, eta orduan sukaldatu 10 bat minutu, geho bota errefrito bat olioa eta baratzuriakin, eta utzi beste 10 bat minutu egiten, tapa jarrita. Orduan hor lortzen dugu krujiente, punto batekin aza egitea, ez bigunia, baizik gogortasun punto batekin, eta da plater bat ikaragarri goxoa. Eta beste modu bat agian izan leike sesamo olioakin, jarri kazula batean, eta poliki-poliki egiten jun, buelta batzuk emanez, eta geho azkenian tapa jarri, eta beste 20 minutun gehatzen da gogortasun puntxo batekin, eta geho sesamoa olioaren propietate guztiakin. Nik azan saporea definituko nuke gozoa. Eta nik uste dut jendeak inberdula alegin bat, aza deskubritzen, zeren ez du izan du ospe oso ona, egin behar da hor hausnarketa bat azan inguruan, zeren da barazki bat izugarria. Gure salmenta adarrak edo bideak dia 3, bertan egiten dugu salmenta zuzena, beste egiten dugu Laboren, Labore da beste kooperatiba eta hemen ingurukua bertako produktua eta sustatzen ari dena, eta azkenik, asteartetan, ditugu 50 piko otar banatzen ditugunak, eta hor bukatuko litzake gure produzio guztiaren salmenta. Bueno, Joseba, bukatu dugu gaurko saioa, ongi izan denak, eta jarri azapare bat zuen bizitzan, osasuna bermatua izango duzu eta. Ai, ama, hoi baratza, Eta ze azakatxarruak. Ai, ama. Bueno, jarraitu horrela, gudano geligatzeko hoxe bihar duta, ezta? Hombre, baserritarrak egitzia. Duda baik. Besarka da hondi bat, eta jarraitu horretan dago hemen, jarraituko dugu. Gu jango, zuekin da gu jango. Irrikitan gaina. Bueno, guriakin jarraitzeko, hemen oso ondo, guain horrea botakoek, hoi dena de bai birrindu. Vale, hogi, xetu pixkat, bota eta irina pixkat, biotanak gorputza hartzeko, keho. Aurretiko gero, leho nazta eta gero... Nazu birrindu eta ea ze nola gehatu da, ikusiko dugu dana bota, ordilla bota, o batez ez bota, vale? Alerto, oso ondo. Venga, eta ni bitarten, alino egiten jugo naiz. Vale, bueno, eta kantu berdinak bueltatu zeatetanak, o baten bat berrilla topatuko deu, edo... Lehen labezi aurrekuak ondo jotzen ikasi behar zuen ikasi. Hori izan desunan, nahi barruan dakazue. Bai. Gauza bixak, indau lehenko 2 maketa horre bermazteriza, berreskuratu eguazen modun. Ez da erreza izan, zintak eta gora eta bera eta... Bai, bakizu, zinta hola doaz. Bai. Orduan, velozia 10 pa ondo, kantik goragoa du, o beragoa du. Eta zingina pasatzen da, hori nintzen, heldu segura. Eta teneko esaztan, ekarri gitarri. Gitarri zetago, zuk ekarri gitarri.
Gertuta, hasi nintzen joten da, ezaguan ondo. Orduan hasi zen velozidade bajatzen, gitarrekiaz batea, gero izen dugu, kanta danakin. Kurioso? Ai, ama. Zer nahi dago esan horrek? Zer nahi du esan? Zuretzako, benitzako, bizi guztin zinta txartu entzun dut. Bai, motel, zatik amoan txeflin nire esan da ginean gehatu nire. Zinta hasieran, da bukaeran, peño jaunditzen guteko, Ahí está. Bai, motel. Ondo, harri biliza. Bai, ai da, la leche. Hoize, eta horre egin duen, gero beste hiru kanta, antxe dunkan geuke, apuntata da, zintazik batzuk, berezkuratu inoiz graba baikuk. Da gaur egun amorun graba, osea, lehengu gaurkotute. Vale. Eta guztu da gatu bat zebiz izan da, zelan gatu da. Eta kantu berrien bat. Ez da barririk, zarratiz, baina barrixak izati modun de, ze inoiz ez di grabatu. Vale. Da, tukako espiritu, lehengo kantak, baina ontsa. Ona. Nik ezan manean barrixatile, dena ziniztu. No, desberdina dialako, ez da? Hoize. Vale. Eta, bueno, beti daka, mamila asko ukidu zuen abestik, ez da? Hor, bai, osea... letrak bereziak izan dira, ez da? Eguneko berrota marrakarre importantzize musikik eta letrik, ez? Eta horrek lehengo maketan, izan akirmenati, bigarrenin Josute Bixok, eta azkanein, konsikomza. Eta, iztoizia di oso... Zela, esan, nerabe bat Bilboa juten danin, ez ikusten danin, da buruti zertu pasaren dizen, ez? Beste mundo horrek, ez? Eta, pixkat, Nueva York bat ondala 40 urte, ez? Pixkat dixe da. Guk ondarron bizizan endun hori. Boom handi bat egon zan, lareka markadan, errexean, eta hori dana, ikustetan, hori hartan. Gaur gainea, gaur egun igual dain internetekin da ematu gara mundu guztian gara, baina uste leheno keio txunditze. Gure internet kalizan. Bai, ez da? Bai, honeako eta txarreako. Bai. Kalian. Kali, demora guzti kalin. Eta horrek, azkenian, sorpresa gehiago matez izizun, ez da? O txunditzeko, bere hor gelditzeko laizaztuta, eta ikusteko gauzak, eta... Orduan, larauka markadan espuntza dizu, bai jazteko eran, bai biltzeko eran, bai musikan aldaketa handi bat, eta Franco hilzenetik geroa, hor. Eta gu ginen bizka gaztetxua. Ikusten gendun, hori zelan da, eta horredanako marka inatxo. Horren letra bedi oso, hiriburu kontu asko da, eta bizitzin beste ikuspunto bat, gogorra normalen, asko ikusten da. Eta esan dezun bezala, bueno, hasieran harrapatu, ez da, harrapatu oiko mila, eta artean harrapatu zen nion anaiai, Gero ez. Gero euskatuta, ez da? Gero beha irrikitan niteko igual, ez da? Bai, seguru bai, zori berai galdetu biako. Galdetuko jo betuzten bada, seguru bai. Ondo. Beha guen kanpuan bizida, ez da? Bai, beha New Yorken bizida. New Yorken. Hango kontu bezen. Neuke kanpun bizina, Bai? Ni azpeitxin bizina. Azpeitxin, vale, giputxi. Andrita zemik azpeitxi errati. Vale. Onda. Esan dezu kontzertu mordo bat lotu dituzuela. Bai, eta guain leheno bezain besteko energia baldak, azu alde batetik beste ibiltzeko, bata bestean atzetiko, guain izatu, gaur balin bakau, biharrez. Ez da, gu bizka erraru ga. Gu energia asko dakau. Bai, Nizan, zoratute eraz, ez da. Hauzteo da, listo dala. Bai, gorputa erratzen da. Nahi dau, lehen gomoru nein. Beitu, mingaina batekin nola pixka errapatu eta berriro emango jo. Hola, kanpon gelditu dian gauzak eta berriro errapatzeko, olengo jo. Taka, ibera, dena bera. Zupa jakin. Eta horri beste golpeat. Eta hori ere bai, dena ondo harrapatzeko. Hemen behar, behar. Bai, horri ere bai, ondo baiez. Horra zinoi bat ema. Horra zio, hor naget bat juntzaigu, jendia, ezateik, hoi guzukaldian beti esategu, Gio eta geho gutxillo sakarrontzilan, gio eta geho patrikan. Dudai gabe. Hemen be bai, Tripan be bai. Bai, tipane, bai. Hombre, aurrak ajun baino, igual lo de todo, sakarrontzilan, Zukan beste berezitasun bat zandiak ezazun zuzeneku. Zuzenik nahi tenan duen irudisa bota gure horputzai. Hola? Mila behatzen duen larota zazpizin, jute ginen gure proiektoraz, aparte de amplizak eta hori, eta egiten duen aurren ipini, da geuri, irudisa bota, guk eskuzen dako diapositiba, klik. Ai, ama. Nola aldatu dan hori dana, bai, Irudi horretxek,
botatea usteade. Hori claro, no. Nola aldaudia, no? Nola aldaudan hori dena, Osea, berroi urtean izango zan, ia beltzetik zurira, ez da? Bai, bueno, gu beti normalen baltza gexea. Baltza. Beltzetik marroia. Eta horra dibidez, zer da zure ustez gehien aldatu dana? Bueno, elektronikoak eta, imaginak eta hori, baina hori bai, ez dakit, gitarra desberdinak. Iko zuela pentsatzen guen da berroi urteko egin ez dut iritsiko, ez da? Ba ez ba. Hoi bai? Antzen euken neure gitarra matxi abandonatako txaue, eta hartuta aretxeaz. Eta hori, soinuare bai antzeko izateko, edo... Soinu berdina, ia berdina, bai. Gaina, jun grabatzea eta, ostia, zek karrizu eta ondo, politxe. Ez da, gaur egun hemen argazkilarik eta historik ibiltzen dira, ez da? Osea, lehenoko kamerakin grabatzen da, lehenoko irudi motak eukitzeko eta ez da? Pentsa bizu talde biak hau. Bixetan ibiltzen mazu erramintxe barriñak. Ja, soinu iguala, ez da? Soinu iguala. Bixetan ibiltzen mazu gauza barriñak, bajateko iguala. Orduan, berzan aldatzi. Eta zer da, grabe osea, zertan aldatzea gehien? Ambientia. Nazko zabalagoa, sakonagoa, rarua, beste estiloa, poperua, gitarra asko, herrimo kutsa bateaz. Bueno, eta goatze altzeate, aurrenengo kontzertu egek eta ibiltze sinaten nekuak, guen dela berroi urte. Hoi listo, guain bai dakau listo, Eta ni uste testula irinean behar. Igual irine eta botako dugu ontzi baten gero zanpatzeko. Kriston mazik da hemen, Bai, tori mingainak inatea. Hoi ondo zio gero, nagetzaiteko. Ondo. Kontzertua goratzen zeatea horrenengo hiek, guain holtza ibertzeaten nien oroitzapenak etorriko zaizkizu ere, bai, hombre, etorriko ez gazta, bat ezin nazaztu inoiz, ze orduntxe zautu nahan amaia, osea, bakizu. Ne, Andri? Bigotia. Eta, azpeitzin joen duen, inauterizetan, da zan, zapatu. Eta inauterizetan azpeitin zapatun ez da disfrazaten. Eta gure launa junzen disfrazaten. Hemen horrizien ze. Ez disfrazaten, no ze. Ze gauza rara. Inauteri raro dira. Eta barrata, bueno. Politxe izan zan, han ez autu ginean, da, bueno, gaur arte. Ona. Eta aurtengo inauteritan, azpeitin buelta, imerdezue, o zaituzte kontratatu inauteritako? Bueno, ez da idea txarra. Entzuten daz. Vale. Zaten ma, urgungo gaz. Andrea musitxo berezi bat emango, bintzat, Dudek ez eutu. Espero, Bueno, ni hemen nahi zukua prestatzen, eta zuingo zuna da guain, betu, hau listo, azkaukero nagetzak prestatzeko. Bai. Vale, hemen dikan pasako izut hau. Vale, pixka txukontzeko, horaxe. Vale, eta ingo zuna da, hemen txen, urrak birrintzen jungo zea, bale? Boten goizu horregat, zuzenian. Bale? Eta hola, urrak zanpatzen jun, txirreki txarreka, lasai. Bale? Nik hemen bai, bota deu guain limoia eta gazta, eta guain botako etena da martorrilla. Beitu zen bagaten, baina tope bota behar diot, Ez dakit, asko txaio nahi guztat izango Joseba pasaintzea, baina bueno. Hola da, gio perexila ere bai botoko jouta. Ateko indakun, zeu zein dakun, ez da protesta, janda, gero. Janda, eta bestela esartu. Zeuzetik egin mazu zeuz egin protesta? Ez txaio nahi gustatzen perexila bakarri botatzea. Zeu nahi gustatzen disimulatzea auke. Listo. Oita. Jazta. Indakoai aurrea. Ba, ni gaina, bueno, zu martorri sarri altzea, berezia, eske hau jendia da, oharre oso izatea. Gu jaten da hori entzaladiai botata, bai. Bai, Ne bixipo xamate zio, horren bestez, Horren bestez. Hau, a ber, gehore, hemen gainin alinatzeko pixkat erabiliko dugu. Dan ez zio botako, baina, bueno, ja no, alinu egiten nahi nahi zen, da gazta pila botaten, limoiare bai, ba, haue bai. Bai, zemidaganik da behi hortan, asia, zentzizitu, hostia botati. Gauza, botata, bestide. Probatzen, ez da? Probatzen. Ondo, guztua. Bueno, esan dakua, hemen hau iten egea, hoi birrintzen aizea. Bai. Geo nagetza egingo ditugu. Ize kanti asmado, ja, ritmo betan, kanta asmado, ja, ize. Ni trompeta emango ziot, eta venga. Tukan hasi, era? Tukan hasi. Trompeta eta gitarra, ondo da biz. Bueno, launak, ingo deuna da, beste erreporte bat ikustea jungo gea Mirianen gana, eta ikusiko zu, Mirianekin beti pila bat ikasten dugu. Guazen area, eta guantxe gaude vuelta.
Eguerdion Joseba, hemen berriro ere, Miriam, Baliarra indikan, eta gaurkoan sukaldatuko dizuet ensalada epel bat. Erabiliko ditugu barazkiak bai itxasokoak eta lurrekoak. Eta kozinatzen goazen garaien, esplikatuko dizkizuet pixka bat ze onurak dituen gure platerean eta gure gorputzean. Hemen gaude, kozinatzeko prest, eta gaurkoan erabiliko dugu azalorea, brokolia, azenario batzuk, tipula, baina batzuk, oi alde batetikan, ensalada epela egiteko. Eta gero aliñoako, xuxia egiteko erabiltzen den alga, noria dala, olioa eta vinagrea. Errezeta hau aukeratu dut batipat, zetikan bai udazkenen eta bai negun, beti gustuko izaten ditugu entsalada jatea. Baina entsalada epel bate bai gure gorputzari onura gehiago egingo dio. Eta orduan, erabili ditut garaian garaiko produktuak, hoieke bai guri onurak ematen dizkigulako. Platera hau gehien badi joa zuzenduta, udazkeneko eta neguko katarroa pixka bat hobeto gainditzeko. Zetikan vitamina C asko daukate, eta hoi beti gure gorputzean ondo mantentzeko eta sendo egoteko. Eta hoekin, ensalada epelak ondo datortzkigu eta digestibokire bai hobeto. Platera hau bai egokia da intolerantzia dauzkaten jendeantzako, veganontzako eta vegetarianontzako bai ondo legoke. Hau beti lagungarri bezala. Ondoan beti aukera dauzkagu proteina batzukin aurkezteko, bai tofua, seitana edo tenpea, vegetariano edo veganontzako. Eta hoi asko pixka batekin, xerrakin edo aragiakin bai ondo dijoa. Denak prestatuta dauzkagu, moztuta, vaporean jarriko ditugu kozinatzen, eta bitartean, aliñora pasako gea. Vaporean egiten ditugu, elikagaien freskura bai pixka bat mantentzeko, eta vaporean ebai pixka bat kontrolatuko dugu kolorea, eta koloreak ebai esango digu, ez gehala pasatzen, eta beti mantentzen ditugula hor bere vitaminak eta bere osagai guztiak. Aliño egiteko, erabiliko dugu olioa, ozpina, alga noria, mineral asko dauzkalako, eta askotan, bai brokoli eta azalore txusternakin ez dakigu zer egin. Orduan, egosi ditute bai eta aliñoari botako digu beste kremosidade bat emateko. Nire proiektua Miriam Chef Integratiba pixka bat dator egokitzen naiz jendeak ditun intolerantzi edo arazokin, eta nik hartzen ditut beraiei gustatzen zaizkien menuak, errezetak eta egokitu egiten ditut beraien gustoetara. Ez dauka zertan izan beharrikan plater bat oso diferentea, baiziketan pixka bat tradizioa eta egunerokotasunen egiten ditugun gauzai apize txiki batzukin moldatu. Nirekin kontaktuan jartzeko Instagramen Miriam Chef Integratiban hortikan jartzea daukazute. Nire telefonoa dago eta nik hor egiten dizuet harrera. Eta gero bestela, Bergaran, Ekilur parafarmazian izaten naiz, eta Biobizin Donastin. Azalpenak normalki partikularrak izaten dira, eta jendei bai gustatzen zaio beraien etxetara jutea, han ikustea zerekin sukaldatzen duten o kozinatzen duten, eta gaur egun bizigian estresakin, korrika jaten, elikagai prozesatu pila bat daude eta joera daukagu erreztasunagatikan hoietara jotzea. Orduan, pixka bat erakusten diet, lehen materia prima hartuz, nola hobetu daitekeen beraien digestioa edo beraien egunerokotasuna jateko garaien. Bai, dieta terapeutikoa bai deitzen zaio, eta apize batzuk ematea da bakarrikan. Hemen dauzkagu vaporen egindako barazkik, platereratu egingo dugu, eta gero aliñoa jarriko diogu. Gogoratu aliñoak noria da makila, lurrean aurkitu ez ditzazkegun zenbait mineralak dituela, eta gure platerean jan izango ditugu. Eta gero aparte, apaingarri bezala, sesamo haziak ebai botako dizkiogu, beltzen txurin, alga pixka batekin, itxasoko zaporeoi lortzearren. Hemen daukazue, gaurko nire proposamena, garaiontako entsalada epel egoki bat, bai katarroei aurre egiteko eta gure gorputza epeltzeko. Edo zer gauza daukazutela, badakizute daukazutela idaztea Miriam Chef Integratibara. Eskerrik asko eta horren arte. Aupa Miriam, eta gora zure aholkuak, eta gu beti zurekin ikasten, esan dizueten bezala, eta egia zan, urrenare saiongo gea. Mila esker, eta gurean jarraituko dugu. Hemen nik, aliñoa prestatzen jun behar dut, eta hau hemen dakau, beitu, murrizten nahi zaigu. Beitu, guen ningo jotena da, zu baxuan utzikoet, batian edo horrela, eta berua mantentzeko, baina gehatze zaion beiko zuku hori bisa murriztu eta lurruntzeko. Bale, hemen osagaiak bota behar ditut, perexila bota behar diot,
Eta sartai bajarri berdet nageta prakitzeko. Hori, berrendu diazu. Listo, ja. Hemen egongia. Entzako, primera da. Hemen praline indezu iaia, praline. Ona, hagotako jotorrea, ezin hobe, eta nagetza egingo dituzu, bale? Osondo. Nagetzat, ona esun forma eman, behitu. Hemen esan deun bezala, bila bota ditugu. Nogixetua eta irina. Biak nahizte ditugu horrela, bale? Eta hemen, goekena, hartzeko horrela, eta bestekin bota. Txak, goiaraka batzu botatzen dituzu, eta gero hartu, irina gainetik bota, eta formatxo eman. Bale, xoe. Bale, eta hemen, olioa jarriko ez martxan, hoiek prakitzeko gero. Bale, oso ondo. Bueno, eta viniluare bai, plazaratu berdezu ez, da? Bai, hombre, tuka, aspaldiko da. Orduan, ez oan ez edeik, ez olako historiak. Bezan genuen, altatekotan vinilu izan bai, Da, todo vinilo bikoitza. Bikoitza. Bai, ja badaia, dendetan eta hori. Bi diskak ikusiko egongo dira bertan. Bai, egongo bi maketa eta beste hirua beste horiek. Gaina hendau Josuk gure taldeko, aparte de musiko hona eta letrista hona eta hori, berak itzen dau diseinua danak. Ope, osea, ilustratzailea da, bai. Bai. Ze, ona. Arte derretako irakaslea. Eta, hoxe, hendau gustu asko, letra danak barrun, lehenako arrazisakin, periodo bakoitza beran arrazisakin, ondo irakurteko, eta historia nabinitxe, eta pia oso posika dugu. Bikain, eta nun kaleratuko zuen, nun ikusiko dugu, lehendabiziko egunetan hori, ja labetik ateata dago, nola dago? Labetik ateata dago, eta ja dendetan dago, baina hor geziena ikusiko dena Durangoko azokan, zela aurki, azoki dago. Bikain. Hauze, holan, kroketa moruno, erredondu, ozela nahizu. Esan diu, naheken forma emango zio. Holan, erredondo. Horiek, baina kontuz, gehiek izan patzen gute izenean, gero berriro ateako zeikampoa. Claro, eta urruna sartuko da barrura, eta guztu txarra. Eta lehortzen jungoa, lehortzen. Amak zenba bilarrez ezten hori. Hori, kroketakin, ez da? Doitu, horrela zein, ta. Eta gero nahi zuna, hola, nahetza, ona zuturulua egingo ditugu, horrela ze, tak. Pixka zanpatu, hobetu itzeko, eta ingo deuna da, behitu, guain goz, olioa berotzen nahi da, eta launaka botako ditugu, eta orduan, laudazkasunean listo, laura batea botako ditugu barroa. Bale? Venga, oso ondo, eta behitu hori bai murrizten nahi dan, eta behitu hemen, mantxo hori joa blu, ja, zabiun dakau, bere ospin xaporekin, eta eharra gelditzen nahi zaigu. Bale, hemen, falta zaitena da, olioa bota, eta perezila. Bale, olioa listo. Igual pixka gehiago erkoeteta dana, baina, bueno, hor nola daun hau. Bueno, txorro eta txiki babo gehiago botako jot, bai. Bueno, orduan, han sinatzen eba ibiliko zate orduan, Tokako da hori be. Tokako da hori be. Tokako da hori. A ver, zein etortzen da, sinadura eske. Bai, hombre, baino gehiago. Amona, esemia, eta, Hori da, kontratatakuk. Ai. Hain bostak azuia, launak ezazu. Vale, venga, bost, venga. Leku egin berdit orduan. Botako ditugu honea. Raka, pixaten ez gehiago emango jot. Santo ez da. Eta bai jua hori bai, vale. Kroketa nuggets dituko jo. Krokenage. Magmix. Krokenage tuka. Earra itxura gaena. Venga, beste hori sartez egiten hemen. Horrela xe. Orduan, kontzertuak, guandik etxeate hasi orduan. Esan dezu abenduan, ez da? Onga biz entzaixeten. Entzaia eta entzaia. Entzaia eta entzaia. Bai. Entzaioak inoiz, hori, bueno, zuet beti elkarrekin ensaiatu ez, bada talde batean, geho bestian, ez da? Piztiak eta tuka, Josu eta Bio, barriñagaz. Gero, piztiak enpeio eta Jesus da. Asko ensaiatzen dezue, o zue ia zuzenian holtza, jungo zinaten ia, ez da? Dano batea aztin behin. Aztian behin. Baina, segun. Segun. Segun ze, zerua o usua pasatzen nahi da, no? Mori, bestite, igual, bueno, gar txuletik jango. Bai, Da, listo, txuletik janda, hori importanti, kontuk esan, lagun artien, gauza, komenta geure artin, ez zelan engo, ez du engo, dana ez da joti, asma baina berde, zelan ipini, nundi nora, hori dena. Eta zeizatea ona ensaiatzeko eurilla o eguzkila? Eurilla, beti. Eurilla beti, zuloa guteko, ez da? Claro, ona dani, ostra. Gehiago kostatzea ordu. Bai, eta zuzenekotan, hori, bizkate, kuriosu da, gure semi joko du gurekin. Bai, Bai, semea etorriko da gitarrakin, da. Ona. Bai, viejo batzukin semi etorti, bueno. Bikain.
Hirurok ibiliko gai, Josu Biok eta Markel da bera. Markel Uribe, orduan. Uribe, bai. Ona. Bueno, eta ez dizutela galdetu. Tuka zen edo esan zehazki, tuka. Tukaren berezitasun handizinetako da, kaja errimozak dakarrela, errimokutxa, ez? Vale. Da hori, errimokutxa ondela urteko. Horre funtzionatzen duela. Tuka, hori da tuka. Bomboa eta kaja. Vale. Hori inda. Ahi bala, hostia. Eta hori zer da, flamenkoak eta ere biltzen kajoia bezalagoa? Makina ba. Makina da. Hori da, ordenador txiki ba bezala. Ordu nezu bazen ordenadorak, Guain hori ere aldatuko zan, ez da? Hombre, aldatu dela. Eta nik esan etzen, joño, onja, da zen programak inda, ke guai, hengo, errez ordenadoraz, ez da izeta zazten. Eta pentsabe, lehenko makina azar horrekin engarren. Mercedes, ema lan. Hori da. Formati dugu. Vale. Katxila, marri pixat ezin itxakigura, Venga, bagoa, zurrena mila. Venga, hola, jarri. Vuelta eta vuelta. Hola, eskarro, bili behar naiz, vuelta maten, Venga, bagistak. Eta hau ere, bai. Venga, beste, tanda, martxan. Hornako irin baldakau. Aldatuko geha pixanaka, ez da? Segun zeman nahi dozu nahi. Bila, beste lau iten baituzu, urrengo tanda emateko. Nahikoa, hemen, gaur egun ikusteko, hemen, xerbai jaten. Bueno, eta 40 urte, 6 biltze zaten, beti, ensaio eguna berdina da, 40 urtetan, ostiralero. Bai? Importantire, baixako izati. Azte guzti bota eta, baixako, kontu bezan, ez da izan, zerreza bat hartu, askatzeko... 40 urte horietan gora, bera mordo bat ibiliko zian, ez da, baten bat espiztauta eta besti ez dakizet. Dudaik ez euki. 40 urtin, geldiune batzuk egon di. Horre geldiune ditzen di, Izar, Eneko eta Markel. Geixen bat. Ez da erreza, familia bat azti eta talde ez. Eta horren uxizan da. 40 urte badi, baina... Da akordo jarri zinaten denak umek egukitzeko eta hola, o nola intzen uten? Bai, moltzuk itxura berantzeko parezidu, bai. Bueno, eta 40 urte hauetan, momentu batekin giatu beharko bazinan, zein izango zan, eharrena? Guantxe bueltan zaudetela, edo hasierako horiek, edo... Hombre, momentu ederrazko, handi. Momentu gogorrapu bai, ederrapu bai. Hasiera beti da hasiera. Horrezta, no zaik. Gero piztia sortu den dunin, da lehengo disku eta Donostin ez da izan 1000 persona aurrin, da kontzertu horrek eta ederrak izan zinbe bai. Eta gero, umik ez da izan da bestit, pia urte batzun ondoren, berpizti modun, hori ederra izan zen. Gauza goitza bere bizitzeko ere bat ezateana, ez? Gauza goitza bere xarmaka eta bere momentuan. Eta jumilanin marria zaria egatzea, ez da ize, eta jumilanin kanpoa jotza ez da ginoa, eta horrek erratik. Baina nik ezin gizien esango neukena da, Euskal Herriz ez autu dutela. Bai, nahi gabe alde bat iti bestea, plaza bat iti bestea. Euskal Herriz eta Euskal Herriko genti. Eta hori zera politzena ez. Ze jente majoa, Euskal Herri. Dudik gabe, behitu, ni saio ontan eba, hemen zukaldatzea eusko gustatzea, baina ze jende tortzea, zenba jende zautzen, historia ez abokado, zin un saio horrekin, leku batetik bestea, baiara batetik bestea, geho, nekazarikin, geho ez dakitzen, eta ze aberatza da gaun, gure Euskal Herri, eta ze desberdina dan alde batetik bestea, ere baina txikila izan da, Pero, kontratatzea egun da, hola, zenbat eskatzazu eta, zenbat hori ez da importantiena, afaixi doti. Bai, Afaixe, kontu kontari, danok, ezautu, eta errena hori da. Gerokuk. Gerokuk. Bueno, hor esan dizutiteko, baino duna da hemen jarri, platera ditugu hemen lago bost, eta ingo duna haure gaine jarri, aleño bota, eta bagoaz, txerrek itxarraga, behitu nola gatu zaigun asa hau, itxure harra hartu du. Bai. Behitu, azpitik hande, behitu lagunak. Hora jarriko deu, bale. Bila jarriko ditu eta bestia gainean. Venga, horrelaxe. Eta azkenengoa gainean. Horrelaxe. Vale. Asa, listo. Horri bota behar diuna da aliño eharra hau, indeuna, bildurri gabe. Deixente indeu, deixente botatzeko. Vale. Eharra asa. Eta, beste aldean olako batzu jarriko ditugu. Hemen, gure dilista beresi hauek. Vale. Bueno, eta
kontzertu aldetikan, esan dezu Durango, nan biniluagin. Eta kontzertuak ikusteko, aurrenengo esan dezu Bilbo alden, o nun esan dezu? Aurrenengo Markinan izango da, Markinan. abendua gamalauan. Vale. Gero jungo gea Bilboa, abendua gamaseian, 26an, berratu, 28an Paisaian, da gero urtarrian ja, motorikut. Eta sare sozialak eta baldazkazu, oso klasiko geratu zate, o bakazu sare sozialak? Kero, baka. Ba, Dudan aga. Vale, eta nola topatu bero, tuka jarrita, tuk, marra, Tu, ka. teu, gioi, ka. Kakil. Bagizuela lagunak, hortxe topatuko zuen nundik noa ibiliko dian, eta gu hementxe geldituko geha. Gaur egun ikusi eta hauxe gaten. Mil esker, etortzeatik. Zeuri. Eta gore bat. Eta venga, esku garbitzen egin. Bai. Agurtu jendia. Agur. Agur.